Lesakan ere San Fermin eguna, egun handia da Zubigaineko dantza egiten delako bertan, eta gu ere han izan gara. Maider Egues ibili da Lesakan. Zubigaineko Lesakako San Ferminetako ezinbesteko hitzordua. Minutu gutxi barru iritsiko dira hona 15 espata dantzariak honin errekara eta begira honezkero zelako jendetza dagoen zain. Eta ona iritsi aurretik espata dantzariak atseden hartzen ari dira koskila ostatuan. Aurten 3. urtez, ezta kapitain bezala, ze emozio pizten dizkizu ardura honek? Azkenin gogua eta ilusioa da urtero diferentzia da eta urtero ilusio berakin ikuste. Gaur euria. Horrek arriskutsuago egiten du, zailago egiten du Zubigainekoa? Emozionantego igual, ez? Errekara erori aldan noiz baite dantzariren bat, o... Ez bada urten eroitzen, ni dakidela ez da inor erori ez. Maiane Txoperena, espata dantzarietan emakumezko bakarra. Noiztik da Zubigainekoa parekidea? 2019an sartu ziren lehenbiziko emakumeak, Leire Mailita Laitz, 3 izan ziren, eta ordutik. Nabaritzen duzu agian begi gehiago izaten dituzula gainean? Bai, azkenin urte gutxi diren eskak sartu zirela, eta guainik nik uste dut batzuri igual kostatzen zaiela, ez, aldaketa hori asumitzea. Eta hementxe daude, jada 15 espata dantzariak. Ibarrengelutik etor gara, 28 persona autobus baten Zubigaineko ikusten. Lehenengo filan. Bai, helduta batera. Argentinar bat Lesakan. Aupa Lesaka, aupa Euskal Herria. Eta baldakizu edo kontatuko altzen iguke zein dan Zubigainekoaren historia. Bai, erraten dute, banatzen zela herria 2 auzotan bazala, eta bakia firmatzeko zela dantza hori hortako. Ze emozio pizten dizkizu Zubigainekoa dantzatzeak? Hasieran egia arranta nerviok, zanpatzen dugulikan harrila hasieran eta kusik jende kopuru guzi hori, nioero ematen dit arrotasun bat horregotik. Berexia, berexia. Bertako zanta gaitz emozionanti ez dakit. Herri honek duen berexitasun bat, nortasun bat. Honek azkeneko biltzen du herri guztia egun batin momentu jakin batzutan. Badago zerbait bereziki urduri jartzen zaituena une horretan? Zubian ematen dien bueltetan hor beti egoten da tentsio puntua, ongi zanpatuko dute edo ez. Nio normalan ongi atetzen da. Listo, amaitu da 2025ko Zubigainekoa. Primeran aritu dira espata dantzariak eta ez da esustekorik egon. 2 minutu eskaz eta sekulako jendetza begira. Gora San Fermin eta gora Lesaka!